Gertu, agurekin dugu Juan López zuhiltzailea eta gaur Maristak ikastetxera etorri zarete istripuen gaineko prebentzioaren ganean berba egitera. Azaldu duzu apur bat zertan datzan bai alderdi teorikoa da bai alderdi praktikoa. Bai, gaurko ekitaldi honetan ba, erakutsiko dugu zelan egiten dugun gure lana istripua gertatu ondoren. Ze normalean kotxeak apurtuta geratzen dira, guztiz deformatuta eta biktima barruan txarto eta gainera kotxea txarto dago. Orduen ba, guk lehenengo kotxea prestatu behar dugu gehiegiz mugitzeko eta biktima gehiegi sufritzeko. Orduan kotxea apurtu baino lehen prestatu behar dugu kotxea eta biktima ere bai. Orduan ba, lehenengo biktima atenditzen dugu. Bai. Eta aldi berean, ba, beste lankide batzuk, ba, kotxea estabilizatu, moztu eta gero biktima ondo ateratzeko kotxetik edo zauri gehiagorik zedukitzeko. Bueno, eta istripuen inguruan albisterik onena istripurik ez izatea da eta horretarako prebentzioaren arloan lan egiten badihar duzue. Eta horren arira hitzaldi batzuk edo bueno, txarla batzuk egon dira ikasleentzako, ez da nortzuk eman da? Bai, hau baino lehen gela batean erakusten dugu zelan gertatzen den edo nola gertatzen diren istripuak eta zergatik. Orduan aldugunean guk gure esku dago ekiditzea istripu batzuk edo asko. Adibidez, gerrikoa ipiniz edo baldintza honetan ez bagaude, ba ez gidatuz, adibidez, edan badugu edo gaixo hori sentitzen bagara, bale, edo bidea oso txarto badago edo lurra edo izotza, orduan kontzientziatzeko hori dena kontutan hartuta, horrela istripuak ez gertatzeko. Bueno, azkeneko galdera bat eta zuk daramatzen urteetan zure esperientzia kontuan hartuta ikusten duzu prebentziarako gero da joera gehiago daukagula, aipatu duzu ez edatea, gerrikoa ipinkia ikusten duzu edo orain jendeak edo alde hortatik asko dago egiteko. Esan behar dugu gero eta istripu gutxiago dago eta gertatzen direnean ez dira hain larriak. Ez bakarrik guk ekitaldi hauetan erakusten dugulako, baizik eta telebistan ere bai agertzen direlako eta gero karneta puntuak kentzen badigute, ba horrela jendeak kontzientziatu egiten da.